Kaixo, gaur dugun platera izango da mungo soja krema eta 20 kurruskoekin lagunduko dugu. Bueno, hasiko gea krema prestatzen. Hortarako oliba virgen extra olioa eta hor beti bezala baratxuri hautako dugu eta utziko dugu pixkat erregosten. Gero hemen badeia zadituta tipula, nik ez diot ez da porrurik, ez da zen hori botatzen, ez eta nire nahi dut gero igartzea sojaren zaporea. Gehituko dugu tipula. Eta utziko dugu 4-5 minutu erregosten. Hau da soja berdea, lekale bat da. Bere zaporea da daukantza iristekin bai. Iristen zaporea antzekoa da. Baina hau guk ez dugu hola jaten, beti purean jaten dugu eta sojaren azala nahiko gogorra eta lakarra da. Horregatik di beti krema itetetu nekin, baina oso krema goxua ateatzen da nekin. Bueno, badegu barazkia erregozia, orduan orain soja zatu dugu hor, gehituko dugu. Baita, kasu honetan garam masala botatu jot. Baltzue aldiozue bota kurria, edo pimentoia, edo ezerrez. Baina niri garam masala asko gustatzen zait. Orduan nik garam masala pixkat botako jot. Eta erregoziko ez pixkat. Gatza. Eta azkenik ura. Ur dexente botako jogu, seguruzki gero gehiago beharko gu. Soja puzten da, hori, lekalen bezala. Orduan, utziko dugu hemen irekitzen gutxinez 40 minutu. Badegu krema prest, eta orduan ingo duguna da, pasatuko dugu. Hemen botako dugu, betu nahi dagoen. Azala oso lakarra da, horregatik nik beti iteet purea. Edo pure hori pasatzen. Badegu hau ja pasata, orduan orain. Tritura dauta, orduan. Orain pasako dugu. Hemen dikan. Emateo diliz zapurea dela, baino ez. Zapurea delik, bueno, nire asko usten zait. Eta horrela beste lekale bat daukazue erabiltzeko. Behitu hemen, nola gaitzen zaizkigun, hemen azal guztia, zelulosa guztia gaitzen zaigu. Eta behan, gurea oso fina, baino ingo dugu krematxoa. Orain, goazen aurkeztea. Hemen daukagu krema. Batolillo. Kurrusko batzuk. Eta nola ez. Eta hemen duzue gaurko